Hoi ordubiak pasata iritsi da gurean gaur albistegiari heltzeko unea gaurkoan eskuin muturraren oldarraldia izpide. Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako bozeramaileak uste du ezin ikusia eta gorrotoa sustatzen dutela halako deialdiek eta txarretxi egin ditu. EAJak ere gaitzetsi ditu besteak beste frankismoaren apologia egiten dutelako. Hala eguerdi honetan agertu da Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakaria eta onartezintzat jo ditu istiluak. Horrelako manifestazioak bertan bera usteko eskatu du. Azken egunotan ikusten ari garen gertakariak onartezinak eta oso kezkagarriak dira. Ideologia fascista duten taldeek eragindakoak dira, baina demokrazia defendatzen dutela dioten sektore politiko eta sozialek bultzatu dituzte hasieratik. Irmotasun osoz gaitzesten ditugu justifikaziorik gabeko jarrera hauek. Biolentziak ez du tokirik demokrazia. Hain justu ere memoria bizia duen nazio solidario eta antifasista aldarrikatzeko eta oldarraldien aurrean sekula isiltzen ez den herria aldarrikatzeko azaroaren 18an Bilbon mobilizatzeko deia egin du Euskal Herria Bilduk. Harira, Laura Aznal Euskal Herria Bilduren Nafarroako parlamentuko bozeramaileak adierazpenak eman ditu goiz honetan Iruñean entzun. Lurraldetasun auzia ireki behar da eta gure herrian prest egon behar dugu horretarako. Egun hauetan, eskuinak eta eskuin muturrak atzera egiteko arriskua gogoratzen diguten bitartean, oso garrantzitsua da azaroaren 18an Bilboko kaleak betetzea. Bere eskubideak aldarrikatzen dituen nazio bat garela erakusteko. Gauzak horrela politika arloko lerroburuekin jarraiki aurten amaitu da ofizialki urruntze eta sakabanak eta politika zeinak zenbait hamarkada iraun baitu, baina haren zauriak bizirik daude oraindik ere. Urruneko espetxe batean preso zen senidean bisitatzeko egindako bidaia luzeetan 16 euskal herritar hil ziren istripuz eta horietako bat izan zen Sara Fernandez iruindarra. Bada Sara gogoan auzo plataformak eta Iruñeko hainbat kultur eta gizarte eragilek benetako urratsak egitera dei egin dute modu ofizialean aitortuak izan daitezen bai Sara Fernandez eta bai haren moduan hildako sakabanaketaren biktimak. Mezu hori Nafarroako erakunde nagusiei helarazi diete. Sara Fernandez eta bere familia modu ofizialean aitortuak izateko Nafarroan benetako urratsak eman behar dira. Gaur egun, salbuespeneko espetxe politikaren alderdi krudelenetariko bat amaitu denean, hori egiteko aukera egokia dela uste dugu. Eta Nafarroan garaela, egun gutxi falta dira Siemens Energy taldeak lurreko haize errotekin zer egin nahi duen argitzeko. Azken asteetan Siemens Gamesako langileen batzordeko ordezkariek ozen salatu dute, euren etorkizuna beltz ikusten dutela. Atzo goizean egoera horren berri eman zieten Nafarroako parlamentuko taldeei. Eskaera zehatza egin zieten Jose Miguel Hernández eta Josune Perez batzordeko kideek. Madrilgo gobernuari presio egin diezaiotela, hark beharrezko neurriak ezarri Alemaniako taldeak produkzioari eta enpleguari euts diezaien. La desaparición sí es una de las consecuencias que está sobre la mesa. El oscurantismo que tenemos por parte de la compañía de dirección de la compañía es absoluto. Enpresa batzordea kezkatuta dago langileen etorkizunarekin. Zehazki Nafarroan 1800 dira haien lanpostua arriskuan ikusten dutenak. Denak bulegoetako langileak eta horren aurrean gobernu eta politikariei erantzunkizunak eskatzen dizkiete. Bestaldetik 1080 orain herri ekimenak eta Nafarroako pentsionen mugimenduak manifestazioa deitu dute larunbat arratsalderako Iruñeko baluarteko plazatik hasita Nafarroako instituzioei interpelazio zuzena egiteko nahiz eta Nafarroako aurrekontuak otsaiera arte atzeratuko diren entzun. Nafarroako instituzio desberdinei 1080 euroko baino gutxiagoko pentsioak osatzea exigitzeko. 2024ko aurrekontuen legean horretarako partida bat aurreikusiz. Irailean esan bezala, pentsio sistema publiko batek zartzaro duin bat ziurtatu behar du, eta egun hori gertatzeko berme bakarra 1080 euroko pentsio minimoa ziurtatzea da.
Ordea, Nafarroatik Arabara, erresidentzia pribatuetako langileek hitzarmen probintzial propio aldarrikatzeko mobilizazioei ekin diete berriz ere, greba egun berri batekin, ELA eta LAB sindikatuek sektoraren patronalek negoziazioa blokeatu dutela salatu dute. Langileen eskakizunei uko eginez aldi berean, Arabako Foru Aldundiaren inplikazioa aldarrikatu dute. Adrian García, ELA sindikatuko kidea. Enpresek argi utzi dute 2 urte eta erdiko negoziazio mailan ez dutela beraien kabuz lan baldintzako betuko. Foru Aldundia dauka hitza eta bera dauka eragiteko eta presionatzeko aukera. Urtaran da negoziazioari buelta bat eman diezakeun bakarra. Milaka lagunek euskararen aldeko akordio soziopolitiko berri bat eskatu zuten Bilbon larun batean, manifestazioaren bezperan Idurre Eskisabel Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusiak onartu zuen deialdia zalantzekin egin zutela maiatzean, edo nola ere, larun bateko irudiak argi utzi zuen gizarteak ondo ulertu duela euskararen aurkako oldarraldi judizialari aurre egin behar zaiola. Ertzaintzaren arabera 70.000 lagun baino gehiago bildu ziren. Bada azaroaren 4 balorazioa egin zuen atzo Eskisabelek eta adierazi zuen aurreikuspenen gainetik erantzun zuela jendeak hala, larun batean eskatutako itun soziopolitikoa bideratzeko konpromisoa hartu du. Hain zuzen manifestazioa ez dadin amaiera izan, oldarraldi judizialari erantzun irmoa emateko tresna bat garatu du Kontseiluak, oldarraldiaren aurrean hizkuntza eskubideak babesteko protokoloa. Euskalgintzarekin batera landu dute eta herritarrentzat da protokoloa 2 kasutan aktibatu al izango da. Batetik, arau kontratazio edo deialdi bati elegiteren bat jartzen zaionean, eta bestetik hizkuntza eskubideen eta euskararen normalizazioaren aurkako sententziaren bat plazaratzean. 2 kasuetako baten berri duen orok aktiba dezake protokoloa. Kontseiluak aurreikusi duenez, ordezkari publikoek edo sindikatuek aktibatuko dute, haiek izango baitira informazioa eskuratzen lehenengoak, hala ere ez dute baztertu protokoloan parte hartzen duen edonork aktibatzea. Kontseiluak kasuaren berri jasoko du eta zer urrats egingo diren aztertu eragileekin batera. Eragin eremuaren arabera 2 erantzun mota bereizten ditu tresnak, udaletako edo tokiko kasuak eta foru erakunde edo administrazio orokorragoetakoak 2 kasuetan Kontseiluaren ardura izango da Euskalgintzarekin, alderdiekin eta sindikatuekin harremanetan jartzea eta beharrezkoak diren euskarriak eta baliabideak eskaintzea. Gauzakala euskararen bueltako berri gehiagoren zain nazioartera begira milaka herritar elkartu ziren atzo ikastetxeetan eta udaletxe atarietan Gernika Palestina deialdi herritarrak deituta Israel Palestinan egiten ari den sarraskia geratzeko eskatzeko eta konponbide politiko baten alde. Atzoko elkarretaratzen arira atera duten oharrean gogora ekarri dute gainera bakartuta dagoela Gaza. Inolako laguntzarik ez dela sartzenan eta egoera hori konpontzera egin behar dela eta erasoak geratzera. Behinango erasoak baretuta negoziazioek hasi behar dutela esan duten eta Nazio Batuen erakundeak aurrez auziaren inguruan emanda dituen irizpidei jarraitu behar zaiela horretarako 10.000 pertsonatik gora hil ditu Israelek hilabete eskasean, zibilak dira gehienak, adingabeak asko eta beste hainbat tokitan ere antolatu da gizartean Euskal Herrian bezala, Israelen jarrera kritikatzeko eta nazioarteko erakunden inplikazio handiagoa eskatzeko.
Gauzak horrela, Gaza okupatzea hutsegita litzatekela ohartarazi izan dio Joe Biden Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak bere aliatu Israeli. Etxe zuriaren iritzi horri buruz galdetu zioten Benjamin Netanyahuri atzo goizean Ameriketako Estatu Batuetako ABC telebista katean, eta Israelgolen ministroak erantzun zuen uste duela orain hilabete Gazan hasitako erasoaldia amaitzean Tel Avivek hango segurtasunaren ardura hartuko duela epe mugagabe batez. Palestinako gatazkaren bueltako azkenekin lerroburuak aipatuta, iritsi da eguneko argazkiari heltzeko unea. Espainiako gobernua osatzeko negoziazio betean eskuin muturrak sustatutako protestak eta oldarraldeak ugaritu egin dira Alderdi Sozialistaren egoitzen aurrean Iruñean, herenegun egin zuten elkarretaratzea adi. Irmotasun osoz gaitzesten ditugu justifikaziorik gabeko jarrera hauek. Violentziak ez du tokirik demokrazian. España es diversa, aunque al Partido Popular no le guste. Artean, Patricia Plaja, Kataluniako gobernuko bozeramaileak Espainiako justiziaren sektore bati leporatu dio inbestidura ituna eragozteko prebarikazioa egitea. Lakoak ere ideologia ikusten du botere judizialean eta Espainiako gobernuak gogorarazi du Puigdemonten inputazioa 4 urte geroago datorrela. Aquells que teòricament és a qui els hi toca impartir justícia, alguns, no tots, busquen no només condicionar negociacions polítiques, sinó castigar-les, prevaricant. Eta iruditzen zaigu, ohar horiek eta jarrera horiek gehiago dutela politikotik, judizialetik baino. Bueno, nik uste dut ez daudela kasualidaderik, badaudela sektore batzuk interesa handia dutenak gauzak aurrera ez egitearekin, eta 18an erantzungo diegu guzti horiei.
Etxeko langileek bat egin dute greba feminista orokorrarekin zaintza egiturak aldatzea premiazkoa dela sinetsita. Azaroaren 30 berrindartzeko aukeratzat jo dute, inposatzen dizkieten rolekin eta aurre iritziekin hausteko modua emango dielakoan. Preseski, egungo zaintza egitura aldatza premiazkoa dela diote, izan ere langile horiek pentsatzen zuten pandemiaren ondoren zaintza erdigunean jarriko zuten aldaketak egingo zirela, baina egoera okerrera doa. Hala ohar batean bildu dituzte, greban parte hartzeko dituzten arrazoietako zenbait, batetik greba prozesu gisa ulertzen dute beren izateko eta egoteko moduak deskubritzeko eta beren ahotsak, gorputzak eta kontakizunak ikusarazteko. Horrekin lotuta, greba ikasketa prozesu kolektibo gisa ere ulertu dute eta imaginatzen ez zituzten gauzak ikasi dituzte bidean, bai mugimendu feministari buruz eta baita beren langile izarari buruz ere. Aitortu dute beldurtuta daudela xantaiak pairatu behar dituztelako egunero eta babesik gabe egoteak mugatu egingo dituela protesta egiteko garaian. Bestalde adierazi dute grebak aintzat hartu dituela orain arte kontuan hartu ez diren subjektu eta borroka batzuk, hala eremu propioak eraikitzen ari dira, gertatzen zaiena politizatuz eta kontakizun kolektibo bat sortuz, funtsean azpimarratu dute, aukera historikoa dela etxeko langileen kolektiboarentzat. Eta zaintza izpide dugula, aipatu dugu lerroburuetan ere greban dira Arabako erresidentzia pribatuetako beharginak. Arabako erresidentzia pribatuetako langileek hitzarmen probintzial propioa aldarrikatzeko mobilizazioei ekin diete berriz ere greba egun berri batekin. Beraien baldintzak Bizkaia eta Gipuzkoako langileen baldintzekin parekatuko duen testua eskatu dute. Horekin alderatuta, urtean 200 ordu gehiago lan egiten dituzte, hilean 700 euro gutxiago kobratuz. Ela eta Lab sindikatuek sektorearen patronalek negoziazioa blokeatu dutela salatu dute. Langileen eskakizunei uko eginez. Aldi berean, Arabako Foru Aldundiaren inplikazioa aldarrikatu dute. Enpresek argi utzi dute 2 urte eta erdiko negoziazio mailan ez dutela beraien kabuz lan baldintzako betuko. Foru Aldundia dauka hitza eta bera dauka eragiteko eta presionatzeko aukera. Urtaran da negoziazioari buelta bat eman diezakeun bakarra. Mobilizazio ziklo berri honetan, erresidentzietako egoiliarren familiekin eta bestelako eragileekin elkarlanean hasi direla iragarri dute. Orain mobilizazio hauetarako prestatu dugu elkarlanean dokumento bat, aurkeztuko dugula diputazioan 10ean, haiekin batera, haiek sinatuta ere, eta eskatzen diputazioari bilera bat egitea gurekin batera, osea, sindikatu eta eragileekin batera, honi buruz hitz egiteko eta honi buelta emateko eta ikusteko ze aukera dauzen eta gure aldarrikapenak mahai gainean jartzeko haien aurrean. Ela eta Lab sindikatuek deituta, Arabako erresidentzia pribatu eta etxebizitza komunitarioetako langileek beste 2 greba egun burutuko dituzte azaroaren 9 eta 10ean. Abenduan ere 3 greba egun deitu dituzte eta egoera aldatu ezean mobilizazio gehiago egiteko asmoa erakutsi dute. Eta gizartearekin lotutako albisten jarraikin Nafarroan Urbasa inguruan 7 urteko haur baten eta haren aitaren gorpuak aurkitu zituzten atzo. Haien bila ari ziren astelehenetik haurraren amakaren desagertzearen berri eman zuenetik. Guardia Zibilak aurkitu zituen gorpuak atzo goizean eta ikerketa bat abiatu zuen, argitzeko nola hil ziren. Oraingoz autopsiaren emaitzek frogatu dute aita semeak amilduta hil zirela erortzean egindako zauriengatik eta aitak semea beso eta bilduta zuela jausi zirenean. Ikerketa bide guztiak zabalik daude oraindik, baina autopsiaren emaitzak ikusita indarra hartu du indarkeria bikarioaren hipotesiak. Nafarroko Auzitegi Medikuntzako eta Auzitegi Zientzietako Institutoak asteartean Urbasako mendilerroan hilik aurkitutako gizonaren eta haurraren gorpuei egindako autopsien aurretiako ondoriek adierazi dutenez, aitak Pilatoseko balkonetik bota zuen bere burua bere 7 urteko semea amilaraziz. Bertzalde, Iruñean egindako nekropsiek baztertu egin dute haurra itota hil zela. Eta gorpuetan ere, ez zegoen gai toxikoen arrastorik. Zauriak erorikoak egindako traumatismoak dira.
200 metroko altueratik izan baizen jauzia. Iturri judizialen arabera, haurraren gorpuak justoki lesio gutxiago zituen. Horrek erran nahi du erorikoa moteldu egin zela ziurrenik aitaren gorpuak bildu zuelako. Beno, imaginatuko duzen bezala, atzo albistea jaso genuenarekin, erabat goibel eta triste somatu izan dugu gure Elizarra, eta aldi berean udaletxetik behintzat, babes eta laguntza eta maitasun guztia helarazi diegu, bai familia, bai amari, eta bai lagun eta hezkuntza komunitateari ez. Eta segun latzak datoz aurrena, baino udaletik prest gaude zen gauzatarako eta aldiren baliabide guztiak familiaren eta lagunen esku jartzeko. Lizarrako herria zeharo hunkituta dago tragediarengatik. Kasuak berak indarkeria bikarioaren zantzuak dituelako. Gurasoak bananduta zeuden eta litekena da aitak amari ahalik eta min handiena ematen saiatu izana. Umea Urbasako amildegitik lerratu araziz. Aldiz, gaiz taldatuta, Moiges Immobiliar taldeak Kanbon sustaturiko higiezinen egitasmoari aurre egite arren laulagun atzeman zituzten astearte goizean Lapurdin ordu batzuetara aske gelditu bazien ere polizia operazioa salatu eta Kanboko Marieniako lurren gainean elkarrizketa abian jartzeko galde egin dute LBek eta Lurzaindiak. Arrastatze horiek direla pixka bat gure iziazteko, baina ez dugu izitu behar dugu elgarrekin, elkartasunean, segitu borroka, eta espero dugu ondoko horrenetan libratuak izanen direla gure kideak. Atxiloketa hauen bidez beldurra sartu nahi balin bat digute ere, hemen etxaipartaren erantzuna. Errepresioaren aintzinean hemen egonen gira atxilotuak askatu arte, aske behar ditugulako. Atxilotuak! Askatu! Atxilotuak! Askatu! Lapurditik Arabara bueltan Foru Aldundiak abeltzaintza ustiapenei zuzendutako diru laguntza lerro bat irekiko duela iragarri du, aberek pairatzen ari duten gaixotasun hemorragiko epizotikoa dela. Eta irailean lehenengo kasua atzeman zenetik 400 kasu inguru aurkitu dira Arabako eskualde guztietan. Azkeneko egunetan hori bai kasu berriak berantz egiten ari direla baieztatu dute Aldunditik. Gaixotasun hemorragiko epizotikoak eragin nabaria izan du Euskal Abeltzaintza ustiapenetan azkeneko hilabetetan. Lehenengo kasuak irailean detektatu ziren eta ordutik 3000 bere inguruk izan dute gaixotasuna, horietako 300 inguru hil direlarik. Arabako kasuan 400 kasu detektatu dira 160 ustiapen ezberdinetan eta 20 bere hil dira gaixotasunaren eraginez. Azkeneko egunetan kasu berrien antzematea beherantz egin du, hotzaren agerpenarekin batera. Hala ere, Foru Aldundiak abeltzainei zuzendutako ohiz kanpoko diru laguntza lerro bat irekiko du. Hemos considerado que esta situación que se ha generado y la manera en la que esta situación puede afectar a las explotaciones ganaderas hacen aconsejable poner en marcha una nueva línea de ayudas. Y por lo tanto la Diputación Foral de Álava pondrá en marcha una nueva línea extraordinaria de ayudas para acompañar al sector ganadero y para que el sector ganadero pueda hacer frente a esta enfermedad. Estas ayudas van a ser presentadas al sector, van a ser debatidas con el sector. Momentuz, Aldundiak ez du diru laguntzari buruzko xehetasunak ezarri. Ostegunean, sektorearen ordezkariekin bilduko da hauen beharrak ezagutzeko eta laguntzaren nondik norakoak zehazteko.
Behobiaren bila da, aurtengo Behobia Donostia lasterketaren leloan eta lasterketaren ibilbidea marraztute aurtengo elastikoan. Altxor baten mapa da eta horren bila arituko dira korrikalari guztiak lasterketa garrantzitsu honek ematen duen altxorraren bila injustu antolakuntzak adierazi duenez. Hain zuzen ere lasterketan girotzen duen pirata famatuan omendu nahi izan dute horrekin lasterketari eman dion guztiagatik. Hala, azararen amabian jokatuko da lasterketa eta atzo egin zuten haren inguruko aurkezpen teknikoan Fortuna Kirol elkartearen egoitzan. Badalaben hizkuntza eta berrikuntza gurutzatzen dira, hain justu ere euskararen bizi berritzea eta hizkuntza berdintasuna sustatzeko esperimentazio gune erreferentziala bihurtzea du helburu laborategiak. Gainera, esperimentazioa etengabea da, hutsetik sortu baita eta euskara etorkizunean erabili dadin ezohiko bideak eta lankidetzak entxeatzen dihardute. Bada gaurkoan Goia Atzoiarzabal laborategiko zuzendariarekin izan gara proiektuaren nondik norako guztiak ezagutzeko. Bada jarraian egin berri diogun elkarrizketarekin utziko zaituztegu bezaldu. Amabiterdiak pasata iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Goiatz Oiartzabal, Badaladeko zuzendaria. Kaixo Goiatz eta ongi etorri. Aiara, eskerrik asko gonbidapenagatik. Badalab. Imaginatzen dut askotan galdera hori egin dizutela, baina zer da hizkuntza, berrikuntza gurutzatzen dituzue Badalaben, baina zer da zehazki? Bai, ondo esan dezun bezala, Badalab hizkuntza berrikuntza laborategia da, eta funtsean, azkenean, testuinguru oso komplejo batean kokatzen gera, ez? Azkar eta oso modu radikalean aldatzen den testuinguru batean gaude, eta azkenean hizkuntza ez hegemoniko bat, hizkuntza gutxitu bat, euskara bezalako hizkuntza gutxitu batek iraungo badu, izango da biziraupenerako estrategiak egokitzeko kapazitatea edukiko duelako, ez? Orduan, testuinguru horretan Badalabek egin nahi du ekarpena bere laborategi izaeratik, azkar eta gauza desberdin asko probatzeko toki izatetik. Hizkuntza laborategia beraz Badalab, eta nola sortu zen? Historia luzea dauka. Badalabek 2016an abiatzen da, Gipuzkoako Foru Aldundiak hizkuntza berdintasuneko zuzendaritzak sustatuta euskararen eragile sozialekin batera egindako eta abiatutako hausnarketa partekatu batetatik. 1989tik soziolinguistika klusterra ari da 5 urtetik behin kalera bilera neurketa egiten, ez? Eta hasieratik 2011 urtera arte gutxi gora bera, datuak gorantzkoak izan dira, ez? Urtez urte erabilera kalean hobea zen edo berantz zijoan. Eta 2011an goia jotzen dute eta gero hortik beherantz edo egonkortze zea baten sartzen da, ez? Goia jo zuen 2011an 13,7ko erabilera batekin eta 2016-hogeita batean 12,6koak izan dira. Neurketak 7 probintzitan egiten dira. Hortaz, frankismo garaitik gatoz, oso berritzaile izan da euskararen bizi berritza, debekutik eta zigorretik gaur egunaino iritsi gera, ez? Eta Gipuzkoako Foru Aldundiak bazuen galdera bat. Zerin behar dugu berriro elkarrekin eta desberdin
eraginkorrago izateko. Orduan, hausnarketa partekatu horretatik, 2018an abiatzen da ekintza partekatua Gipuzkoako Foru Aldundia eta euskararen 4 eragile sozialekin, Emun, Eluiar, Langun eta Soziolinguistika klusterra, eta 2021an erakundetzen da badala, partzuergo misto gisa. Hori seguroski ez da izango esanguratsua zuentzat, partzuergoaren izaera, baina bada asko, azkenean pasagera elkarrekin pentsatzetik elkarrekin gobernatzera, ez? Eta hori garrantzitsua da badala ben. Orduan, 2021an sortu, partzuergo izaera hori garrantzia eman behar zaio, eta gainera garrantzitsua utzetik hasi zaretela, ez da? Ez daukazuela eredurik, eta hori bada erronka handia badaukazue aurretik, eta duzuen monton honetan. Bai, hor erronka azkenean norabide bikoa da, ez? Edo bi erpin ditu. Alde batetik, orain esandako partzuergo izaerak gobernantza partekatuaz eta gauza horietaz asko hitz egiten da gaur egun nola pentsatzen dugu, nola egiten dugu eta nola erabakitzen dugu elkarrekin, baina ikerketa mailatik edo ze akademikotik arago ez dago egiten ari den referentzia hondirik. Hortaz hori gure buruarekin badaukagu lehen esperimentua. Eta egia da, bere burua hizkuntza berrikuntza laborategitzat duen ezer ez dugula topatu bere horretan mundu mailan. Bai, azken bolan deskurritu berri dugu Mexikon, gobernua derena da ere gainera, eta da kultura digitala sustatu nahi duen laborategi bat, eta ark badu hizkuntza natiboen edo bertako hizkuntzei begira ari den ez dakit zer den zehazki, bulego baden, ez dakit zer den zehazki, eta ari gera beraiekin hitz egiten, pixka bat ikusteko ez. Zer egin dezake, nola ikasi dezakegun elkarren artetik eta ikusi, ia. Lehen aipatu duzu, 2011an Euskararen erabilerak goia jo zuela, eta ordutik hona apaldu egin dela erabilera hori edo mantendu, 5 urtean behin egiten den azterketa horretan, nola ikusten duzuk egoera eta etorkizuna, badakit nahiko zaila dela galdera hau, Hor beti bada lehenengo pentsatu behar dut gauza bat, ez? Zer da, objektiboki zer pentsatzen duten, nik zer nahiko nukeen, edo den bien arteko uztarketa bat ere bada seguroski, ez? Baina egia da, 2011tik hona ere badagola beste elementu ustet esanguratsua dena, erabilerari begiratu nahi badiogu modu zorrotzago baten sikiera. Joan den urtean, joan egite zaizki datak, baina hain dela ez gehiegi, Iñaki Jurrebasok ikerketa bat publikatu berri du, oso mardula dena, eta horrek begiratzen dio erabilerari beste ikuspegi batetatik. Eta esaten du, bale, 12,6 demagun Euskal Herri mailan. Hori zer da asko edo gutxi. Zein izango litzake asko non jarriko genuke langa hori, ez? Zer izango litzake asko hitz egitea gaur egun Euskal elebakar gizarte bat ezinezkoa dela hori onartu behar diogu gure buruari, ez? Euskeraz ere biziko gera, baina eta ikerketarek begiratu diona da zein da euskal gaitasuna gure gizartean. Eta ondorioztatu du, euskeraz hobeto edo erosoago bizi dena edo ari dena 7,4 da, gutxi gora bera. Euskeraz eta erderatan antzerako 8,8, beraz 7,8 dira 15. 8,94 erosoago ari dira erderatan, eta 7,63 elebakarra da. Gaztelera, frantsesa edo bere ama hizkuntzan, ez? Orduan, testuinguru horretan atxikimendu handia dela evidentea da, ez? Eta orain arte hori zigortzen genuen gure burua esan ez gutxi erabiltzen degula. Baina hori da horrela da, edo beste gauza batzuk egin behar ditugu 7,63, 7,84 horietara iristeko ere, ez? Euskal normalizazioaren bidea ez da, eta horrekin bat, larun batean kontseiluak manifestaziora deitu zuen, manifestazio oso jendetsua, egia da, erdigunean jarri zutela Euskararen kontrako oldarraldia, baina horrez gain beste aldarri batzuk ere zeuden, Euskararen biziberritzea, normalizazioa, eta nola ikusten duzu egoera, jendetsua izan zen benetan, 70.000 pertsona baino gehiago kalera atera ziren Bilbon? Neri pasada bat iruditzen zait. Uste eta aspaldian egin da manifestaziorik esanguratsuena edo garrantzitsuenetako bat izan dela, ez? Eta bada nola bait, atxikimendu bat eta nahi bat aldarrikatzeko modua, ez? Segero gainera hori 70.000 pertsona egon ziren kalean, baina seguru nago hor ez zeudela, ez geundela danok, eta 70.000 baina askoz gehiago geranak
euskaraz bizitzeko eskubidearen alde egiten duguna gure egunerokoan ere, ez? Ni optimista naiz eta kanpo indarrak evidentea da, kanpo indarrak oso indartsuak dira, gauza asko ez daude gure esku, baina, bueno, egingarria da. Eta bere, ikusi da, ez? Azkenean horrek indarra ematen diola euskararen etorkizunean sinesten duten guztioi, ez da? Eta egia da, etorkizuna ziurtasunik gabekotzat saltzen den arren oso estereotipatua ere badagoela. Berez, estereotipoak, denok dauzkagu gure sinismena, gure estereotipoak denok eraiki dugu iruditeri bat gure buruan, baina argi dagoen bakarra da, gauzak oso azkar aldatzen direla, etengabe aldatzen direla, eta olako elementu oso xume batek izugarrizko aldaketa eragin dezakela, ez? Hortaz, ez dakigu bihar zer gertatuko den, eta ez dakigu gaur egiten dugun ekintza batek ere bihar ze eragin eduki dezaken. Baina bai sinesten duzuela euskaren etorkizunean. Gu hortik ari gara egunero. Eta klabe desiragarri horietatik, atzazkenean, atzo ez larun batean, gertatu zela beste gauza importante bat ere, ez? Eta nolabait, azken molan gertatzen ari da, euskararen auziari ikusgarritasun geroz eta handiagoa ematen ari zaio, geroz eta jende gehiagoren gana iristen gara gu badala betik, foko oso garrantzitsu bat daukagu normalean euskararen auzian bueltaka ez dagoen jende horrekin, ez? Eta uste eta aukera oso handiak daudela, betire, asmatzen balden badegu nola hurbildu. Eta hortik ari gera egunerokoan, sinetxiko bagenu ez dagoela etorkizunik zertarako jekiko gera egunero, 8 ordu gutxienez lan egiteko, ez? Egunero orduan, euskaren etorkizunean sinisten eta horregatik lan egiten, ez da? Errenterian daukazue etxe zoragarri bat, okertzen ez baldin banaiz, zein da zuen egunerokoa? Gure egunerokoa ez dena da rutinarioa. Orduan, eguneroko bat definitza edo deskribatza da oso zaila. Gaur hemenago, goizean eurekin lankidetza bat aurkezten edo egon gera, baina jende askorekin egunerokoan, ere lankideak daude bata hizkuntza estrategia edo hizkuntza metodologia berri bat probatzeko talde batekin lanean, beste bat ari da komunikazioaren dinamika bat diseinatzen, baina egia da, funtsean, deskribatu daitekeela gure egunerokoa oso intensoa, jende askorekin etengabeko harremanean eta elkarrenko sorkuntzan. Eta euskaren geroa ziurtatzeko idei berriak eta lan ildoak martxan dituzue, baita proiektuak ere, nondik norako batzuk edo apur bat azaltzerik duzu? Bai, ulergarri egiteko kontatuko izkizutola nolabait, ditugu 6 lan hildo, ez? 6 lan hildo horiek azken helburua daukatena da, leheno hasieran igual ez dut ondo esplizitatu, baina gure egitekoa zuk esan duzu, baina gehiagotan, gure egiteko nagusia dela etorkizunean euskeraz bizikoen hiztun komunidade bat elikatzea eta euskera erabiliko dela bermatzea. Hortaz, gaurtik egiten hasi nahi duguna da, hiztun komunidade hori, modu sistema oso bat bezala ulertzen, bai? Eta horri begiratzen diote, horri erantzuten diote gure lan hildoek. Alde batetik badago, etorkizunean, etorkizuna ziurgabea bada, distopikoa bada, okei, nola ematen diogu buelta eta nola elikatzen ditugu hizkuntzarentzat desiragarriak eta positiboak izan daitezken iruditeriak, ez? Hortaz, etorkizuneko ikuspegia lantzen eta jorratzen duen lan hildo bat badaukagu, gero diogu hiztun komunidade badala, eta hiztun komunidade batean gorputzak daude, gorputz horietako batzuk euskeraz oso eroso eta euskeraz bizi nahi dute, eta euskeraz bizitzeko autua egiten dute, beste batzuk ez da inbeste, eta beste batzuk euskerari bizkar ematen ari zatzaizkio, baina igual beste auzi edo erronka batzuekin konektatzen dute, ez? Hortaz, ulertu nahi dugu, ze hiztun komunidades hitz egiten ari geran, eta horien gana nola hurbildu. Hirugarrena da, hiztun komunidade, gorputz horiek elkarren artean harreman egin behar dira. Hizkuntza gutxitu batean bizitzea, normalean ja bada azpiratze egoera batean kokatze zaitu, ez? Hortaz, nola egin dezakegu, edo nola egin behar dugu sustatzeko komunidade honen baitan harreman horizontalak. Eta hori abiatzen da gure gobernantza eredutik, baina baita ere gure espazioak gune seguru izatean nahi baldin badugu, gure espazioak zaintzetik,
pertsonen arteko zaintza, gatazkaren kudeaketa, harremanei begiratzen diogu eta hau estrategikoa da, naiz eta batzuetan ez iruditu. Gero gizarte digitalaren lanildoa da laugarrena. Gizarte digitalean bizigera zer nahi du esan horrek? Nola erabili ditzakegu teknologiak hizkuntzaren alde, nola erabili ditzakegu teknologiak komunidadea elikatzeko, komunidadea trinkotzeko, baina era berean norenak dira teknologiak, zer ari gera elikatzen gizarte digitalean bizigeranean, hor tela handi badago, gero komunikazio laborategia da 5. eta hor begiratzen diogu, gain informazioan gaude, dena kontatu nahi dugu, sare sozialak etengabe elikatu behar ditugu, horrek ekarpena egiten dio iztun komunidadeari, ez, ze komunikazio sistema behar ditu hizkuntza gutxitu batek aurrera egiteko, pixka bat horri guztiari begiratu nahi diogu, eta gero azkena da errenteria laborategia. Hor ikusi nahi duguna, beste guztiak dira nolabait globalak diren proiektuak edo hildoak, eta errenterian kokatzen dugunean, nahi duguna ikusi da nola elikatzen diren lokala eta globalaren arteko dinamikak. Eta nola herri batean probatzen duguna, beste herri desberdinetara eraman dezakegun, eskalatze begiradatik. 6 hildo nagusi orduan, 2021 sortu zen, nolakoa izan da ibilbidea. 6 hildo badira, nagusiak... Ibilbidea izan da intensoa, izan da luzea, baina izan da ederra, esango nuke, azkenean gu gure buruari jarri genion lehen helburu bat, edo lehen egiteko bat, eta zan, badalab sortu da, ez inor egiten ari den hori ordezkatzeko, baizik eta gertatzen ari den hori osatzeko, edo osagarritzeko, edo aberasteko, ez? Orduan, lehen sare bat antolatu dugu, eta lehen sare horrekin ari gera augustia garatzen, eta proiektu espezifikoak ez ditu dela kontatu, nahi baduzu kontatuko ditugu, eta askotan eskatzen didate, goiatz bai oso ondo, 6 lan hildo, baina zeintzu dira proiektuak. Eta orain, gauza zehatzoiek ikusten ari geranen, begiratzen duzu atzera eta esaten duzu, naino iritsi gera 2 urteetan. Lehen aipatu ditugu 6 hildo nagusiak, proiektuen inguruan bekak aipatu baino lehen, nahi baldin baduzu proiektuen inguruan hitz egingo dugu, zeintzuk dira eskuartean dituzuen proiektu horiek? Bai, proiektu nagusiak oraintxe bertan badaukagu bat etorkizuneku deitzen dena, eta horrek azkenean esaten duna da etorkizuneko ikuspegia elikatu nahi dugu, bai. Etorkizuneko ikuspegi hori elikatzeko, irudikatu nahi dugu klabe desiragarritan, nora nahiko genuken iritsi, nolako iztun komunidade eta gizartean nahiko genuke etorkizun batean, ez hainbeste hori itxuan jarraitzeko, baizik eta gaur eguna arrakalatzeko eta ikusteko nola aldatu behar dugun gure gaurko eguna, pixka bat aruntziri izteko, ez? Epika berri bat ere elikatu nahi dugu, hori da. Eta hortarako, jarri genuen, proiektu hitza erabiltzen dugu jendeak ulertzeko, baina berez prozesuak dira denak. Ez dira inbeste emaitzak, baizik eta dira bidean gertatzen doazen hitoak edo elementuak gero jarraitzen dutenak beste batzuk elikatzen. Eta esan nahi dut. Etorkizuneku hau martxan jartzeko, hain dela 7-8 bat hilabete, otsailean, 14 edo 15 gazte bildu genituen egun osoz, badalaben, metodologikoki oso ondo zaindutako espazio bat izan zen, oso polita bat arot kartekin aritu ziren, eta bueno. Eta egun oso aritu ginen horren inguruan hausnartzen, ez? Nolakoa da 2073an, euskeraz ere bizi den hiztun komunidade hori. Nolakoa dira paisaiak, nola irudikatzen dugu bizi direla, egunerokoa nolakoa da. Zer dara mate poltsoan? Bueno, egun horren bukaeran nire harrien etorri zen idazlea, eta gazteek, beraien ondorioak partekatu zizkioten, eta hortik fabula bat atera da, itzultzeko eskubidea, eta pixka bat hori, ikusteko nola gure helburua ez dan gu gurea egitea, fabula hori kokatu da, Zirriborroak eta gero serie baten, etorkizuneko ikuspegiak eta lantzen ditun serie baten, 10. ale gisa, eta hori, irudik kontatzen zaigu, 2073ko gizarte bat. Oso guai dago, ze ez da detaile oso zehatzetan sartzen, eta imaginaziorako bide asko irekitzen digu fabula horrek, ez? Eta gero bekak aipatu dituzu, pixka modu naturalean, eta esaten genuen, etorkizuneko ikuspegia erikatu nahi baldin badegu,
ez da izango 14-15 pertsonek irudikatzen duten errealitate bat eta gainontzeko buruz ikasiko duguna eta sinetsiko duguna. Ez nola zabaltzen dugu hausnarketa hau, jende gehiagok ere, hortan pentsa dezan, horruntzekarpen egin dezan, ez? Eta beka deialdi bat zabaldu genuen, fabula hori oinarri, eta ikusteko, ze beste disiplinatan, ze beste registrotan, ze beste erpinetatik heldu ziezaioketen etorkizuneko kontakizun horri. Eta lau beka eman ditugu hor, adibidez. Lau beka hor, baina okertzen zuen naiz, adimen artifiziala auzitan beka ere duzu, ez da, beste beka bat, konta eguzu? Azken finean, orain helduko diote, adimen artifizialari, baina pixka bat kokatzeko badalabek nolabait bi urte hauetan ere bere prozesuan lan nola egiten dugun definitzen edo ikasten ari gera, ez? Eta oso garbi daukagu gure balio erantzi oso handioa dela hausnarketaren esparrua, zen normalean hori denbora galtzea dela uste dugu, eta guk horri eman nahi diogu garrantzia, ez hainbeste hausnartu, eta ez gehiago, eta elkarrekin pentsatu deigun. Ni pentsatzen deten eta zuk pentsatzen dezuna, eta besteare pentsatzen duena, nola elkarrelikatzen dira, eta nola osagarritzen dira, eta nola egiten dugu errelato edo ikasketa kolektiboago bat, ez? Baina, pentsatzetik ekintzara pasa nahi dugu, eta hortik dator beka. Hortaz, adimen artifiziala auzitan beka deialdian, abia puntua izan zen ere, etorkizunekun egun osoko dinamika hori izan zen, adimen artifizialekoan izan zen, UEU eta humanidade digitalen horretan kokatzen da humanidade digitalen ikergunearekin batera, aritu ginen egun osoz pentsatzen, adimen artifizialak hizkuntzari, komunidadearen garapenari, sorkuntzari, zaukera eta ze arrisku jartzen dizkio parez parez, eta egun hartan heldu genion sorkuntzatik, hezkuntzatik eta kazetaritzatik, eta esan genuen, bale, eta orain pentsatu dugu, atera dizkiogu honi elementu batzuk, eta orain zer. Eta beka deialdia atera genuen, pixka bat ekintzara pasatzeko bokazio horretatik. Eta beste batzuk ere aukera eduki dezaten honetan pentsatzen jartzeko eta gauzak egiten jartzeko. Eta gainera, beka horrekin, 3 proiektu jaso dute, 4 proiektu jaso dute beka hori, azaltzerik dituzu, agian guztiz azaldu ezin duzu, baina nondik norako batzuk. Bai, oso pozik gaude, hasteko ze beka deialdi berri bat izan da, betetzeko kapazitatea eduki dugu eta aukeratzeko kapazitatea eduki dugu, eta hori abiapuntu horretatik oso pozik. Eta 4 proiektu horiek gainera izaeraz oso desberdinak dira. Alde batetik badaude sortzaile digitalak, beraien egunerokoan euskeraz sortzen dute YouTubeen, Peertuben, Twitchen, TikToken, eta hori ez, eta esate zuten, nola egin dezakegu beraiena eta danon irakurketa da euskerak oso presentzia txikia daukala sare sozialetan, geruza digitalean, eta esate zuten, nola egin dezakegu euskeraren erabilera areagotzeko. Eta ez hori bakarrik, ze ekarpen egin diezagukete hizkuntza teknologiek esaterako, komunidade desberdinak harremanetan jartzeko, eta adibide oso zehatz bat, beraiek egin zuten zuzeneko Twitch bat komunidade galego batekin. Eta hor, karo, galdera da, zein hizkuntza jartzen dugu erdigunean elkar ulertu gaitezen. Gazteleraz egingo dugu, badu zentzua. Ari gera euskeraz eta galegoaz hitz egiten gazteleraz. Orduan zein zuten, 3etako batek gailegoa badaki, orduan zuzenekotik atera zen eta itzultzaile lanak egin zituen. Horri guztiari adimen artifizialak ze ekarpen aldio egin. Eta alderantziz, beraiek egiten duten lanak ze ekarpen aldiote egin hizkuntza teknologiei edo adimen artifizialari. Hori bat. Bigarrenak ere hiztun komunidade desberdinak jarri nahi ditu harremanetan, baina penpal eta panglosaren arteko uztarketa batetik. Hau da, komunidadeen arteko esango dut, karta trukea, baina bakoitzak bere hizkuntzatik, eta hor, adimen artifizialak nola panglos da, zientzia fikzio, ez nahi sartuko orain, baina da zientzia fikziozko historioa, zeinek esaten duen aldi bereko itzultzailearekin goazela, eta hizkuntzak ja nolabait pixua galtzen duela, ez? Hortaz, hor, hiztun komunidadeak jarri nahi ditu harremanetan, eta esperientzia linguistikoak partekatzeko bokazioarekin. Nik deskubritu eta antzerki hau eta pila bat gustatu zait, negatik, eta negatik. Eta hor, abiatuko gara ikusiz nola izan daitekeen elkartruke hori. Hirugarrena da euskara, deitzen da, biak maiuskulatan,
Eta hau gazte talde batek proposatu zuen, ohikotasunan euskeratik oso urrun dagoen gazte talde batek, baina aurkeztu genienean beka deialdia, esplizitatzen zuten jogo jatz, ohartu gero euskera zerbait modernoa izan daitekela, eta guk gure aurkeztuko dugu bekan horri ekarpena egin ahal izateko, ez? Orduan hauek nahi dutena nolabait hezkuntzan aukerak bilatu, gazteek, beraik transmititzeko hori, ez? Euskera izan daiteke zerbait modernoa, erabili deigun, eta gaitu gaitezen gainera dagoenekoa dauden tresna horiek erabiltzeko, eta pixka bat hortik esploratu nahi dute bidea. Zenbat gauza esan dituzten gazte horiek ez ere esan gabe. Eta gero azkena gu euskara, eta hauek hartu dute referentziatza, Zelanda Berriko aplikazio bat, TIQ, eta hor azkenan asmoa da datu jasoketako edo plataforma bat garatzea, zeinak komunidadeak berak elikatzen duen, ikusi behar dugu horrek ere nolako ibilbidea daukan. Eta proiektu horiek dagoeneko martxan daude okertzen salima naiz? Dauzkate orain 4 aste, 4-8 aste artean dauzkate ideia garatzeko, badalabek eskaintzen diena da bide laguntza kualifikatua, eta gero konpromisoa da, abenduaren 6an Durangoko azokan, aurkezteko aukera, aukera ez, aurkeztu behar ditugu Durangoko azokan. Pixka bat, ez da inbeste outputak, ze ulertzen dugu hau dena ere prozesua dela, ez? Eta bilatzen genuna esan, ze gauza daukazu buruan, ez daukazun aukerarik garatzeko, benga, heldu diazaiogun horri eta ikusi. Abendura arte noraino iritsi gaitezken eta ze urratxe eman ditzazkegun. Beraz, Durangoko azokan ikusiko dugu zein den emaitza azken emaitza, Goiat denbora barik gelditu gara. Badakit erronkei buruz ezin dugula hitz egin, eskerrik asko, beste behin batean izan beharko da, eskerrik asko Goiat Oiartzabal, Badalabeko zuzendaria gurekin iztegatik. Eskerrik asko Aiara. Eta orain bai iritsi gara gurean gaur albistegiaren bukaerara. Hauek izan dira gurean gaur jasotakoak, edo nola ere badakizue guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian. Ondo izan eta bihar arte. Mugikorrik inoiz ez, tolestu daitekenik. Inoiz ez, smartphone berririk berritzeatik soilik. Orain, Euskaltelen bezero izateagatik estrenatu Samsung 5G tolesgarri hau. Eta gero estrenatu mugikorra 2 urtean behin. Euskaltel, zer nahi duzu bihar?